Armeria Eskola lanbide heziketako ikastetxe integratu bada, 108 urteko historia duena eta Eibarren kokatua dagona. Esan behar daukagu gure eskaintza osoa oso industriala dela. Alde bat dira dauzkagu elektronika, elektrizitatea, fabrikazio mekanikoa, mekatronika, denak industriarekin oso lotuak. Ikusita Armeria Eskolan D ereduko zikloak ere baditugula, proiektu honek urten zaban, apurret nola bermatu ahal izan genuen hori, ez? Ikasleen ibilbide osoa euskera segitea, ez? Nik egin lehenengo kurtzua, PFM-eko lehenengo kurtzua, eta irakasle bateko gomendatu zuen dualea juteko. Da nik betianik txikitatik ama hizkuntza euskera zuke otonez, animo. Da hori, da lantegian sortu neukiot, zua izan da dakau jarrera, izanak euskalduna garaz, lantegia euskalduna da, zentzu horretan niretzako asko lagundu dozta, azkenean konfiantza da gehiago motu dozta euskarak ez berbaitxia, da oso gustora, izan da oso pozik. Gomendatuko nioke beste pertsona bateri, azkenean lotza da, lantegiko girua da, euskera zitxia, bere hizkuntza baldin bada da, bai, oso aberasgarria da, eta niri behintzat esperientzia moduan asko lagunduna. Jokinek hasieratik bader eduan aukeratu zeban zikloa egitea, eta guztiatzen gara bermatzen, baita praktikaldiak ere dere duan egitea, ezta? Horrek ekarri duena baita da, gure barneko zereginak eta aldatzea, bai? Bai, hasieratik enpresekin dugun harreman hori euskeraz egiteak, eta baita gero lan praktika guztian jarraitu behar diren, bai dokumentazio aldetik eta bai jarraipenen aldetik, eta horre egon aldan baliabideen kontu hori guztia ere euskeraz egotea eta izatea, ez? Jokinen kasuan, bere enpresako giro euskalduna izan da, eta bai bere enpresako instruktorea be euskalduna izan da, orduan enpresakin harremana euskeraz izan da. Aspaldi gure kezka izan da, arlo profesionalean euskararen presentzia eta erabilera indartzea, Armeria Eskola Eusko Jaurlaritzako Ulibarri programan murgilduta dago, eta horren helburua da batez ere lanbide heziketaren eta lan munduaren euskalduntze prozesuan eragitea.